Ladybug eta Cat Noir, jatorria, lehen zatia. Bitxi magikoak egin zituzten, miragarriak ziren. Historian zehar, eroiek bitxiok erabili dituzte gizaki guziei laguntzeko. Miragarri horietako bi, besteak baino indartsuagoak dira. Ladybugen arrakadak sortzeko ahalmena ematen dutenak, eta Cat Noirren eraztuna suntsitzeko ahalmenaren emailea. Kondairaren arabera, aldi berean bi bitxio kontrolatzen dituen ark, erabateko ahalmena izango luke. Erabateko ahalmen hori nahi du, Nuru. Miragarriok behar ditut. Inork ere ez daki miragarriok non dauden. Nik zu aurkitu zintudan ordea, Nuru. Zure miragarria. Gogoratu ze ahalmen ematen duen. Zitzaren horratz horri esker beste bati ematen dizkiozu zure superra ahalmenak zure jarraitzaile bihurtuz. Eta supereroiak zirikatzeko. Zerro berik supergaizgileak sortzea baino. Baina nagusi miragarriek ez ziren egin gaiztakerietan erabiltzeko. Erabateko ahalmena lortu behar dut. Zure miragarriak neu daukat orain. Neu nahi zure nagusia. Eta agintzen dudana egingo duzu. Bai, nagusi. Nuru, ego beltzak hasi! Gaurtik aurrera, nire izena izango da Lepidoptero. Nagusi! Nagusi, kantua, tratamenduaren atala da, nagusi. Eskerrik asko etortzeagatik datorren asterari. Nagusi, Zitzaren miragarria, aura sentitu dut. Betiko galdu zela uste nuen. Baina nagusi, aura negatiboa da, indar ilunen batek hartu ote duen beldur naiz. Nuru eta miragarria aurkitu behar ditugu, beharrezten norbaitek hartu baditu ez dakigu ze gaztek joko duen mundua. Aldatzeko ordua da! Mesedez, nagusi, izan zentzuduna, zuzara... Gaztea oraindik, 186 urte baino ez, baina zuzentzaude ezin dut lan hau bakarrik egiten jarraitu. Laguntza beharko dugu. Marinet, iratzargailuak ordu laurden darama jotzen, berandu helduko zara eskolako lehen egunean? Banoa, ama, jaiki naiz. Chloe neure gelan egongo da berriro, ziur. 4 urtean jarraian, izan daiteke hori? Bai, izan daiteke, zoritxarrez. Ez esan horrelakorik, ikasturte berria astera zoazte, ondo irtengo da dena. Aita, zoragarria zara. Zure gustokoak dira? Eskerrik asko, denei gustatuko zaizkie onena zara. Biok gara onenak, diseinu bikaina hau zeure izan da. Min esker. Gauer arte. Mila esker handereñoa, hondamendia. Lasai badut eskarmentua hondamendietan, gainera badaude batzuk osorik. Oso onak. Ez berandu nabil, egun hona izan jauna. Eskerrik asko handereñoa. No, aurten eseri aurreko lerroan, mesedez. Marinet Dupentxen. Sigara berriro. Hau neure tokia da. Chloe, hau beti izan da nire toki. Orainez, eskola berria, urte berria, toki berria. Nahi baduzu horko neska berri horren alboan eser zaitezke. Baina... Gaur Eidrien etorriko da, eta haren tokia hori denez, nire tokia hause izango da. Argi dago? Nor da Eidrien? Sinesteko ere, ez daki Eidrien orden, nongo zulo galduan bizi izan zara. Oso modelo ospetsua da. Eta ni haren lagunik onena, Eidrienek maite nau. Ospa! Nork egin zaituzu aulkien erregina? Begira, Sabrina, aurten ongiletxo bat daukago ikasgelan. Zer egingo duzu, hasi berritxo izpiak jaurtin iri beta aurrekoekin? Benetan jakin nahi duzu? Etorri.
Barkatu. Bueno, aurkitu duzu tokia denok? Lasai neska, ez dio axola. Zu bezala kontrolatu nahi nuke, Chloe. Maiestiak bezala esan nahiko duzu. Geiztoek garaitzeko zintzuek ezerrez egitea bakarrik behar dela esaten du. Horko neska hori geiztoa da. Gu zintzoak gara, ezin diogu nahi duena egiten utzi. Hori esatea erraza da, baina ni zapaltzea da gehien gustatzen zaiona. Zeu gusten diozulako, izan konfiantza handiagoa zeugan. Marinette. Alia. Ezagutzenen hau zuen ontzat, Miss Bustier naiz. Zuen irakaslea izango naiz aurten. Honezkero hemen egon beharko zuen. Adrian, pentsatu mesedez, badakizu aitak zer nahi duen. Baina hauxe da nik nahi dudana. Eskerrik asko gazte. Eskolara jo nahi dut beste guztien moduan, zer du ba horrek txarrik? Ez esan aitari zer jaso den. Gimnasia aukeratu duzuenok, Darjengur jauna zain daukazu estadioan. Besteok, joan liburutegira. Iban, zer gertatu da? Kein izan da, jo eta akabatu egingo dut! Iban, zuzendariaren bulegora! Emozio negatiboak, bikaina da, neuk behar dudana. Aserrea, tristura. Egin zuloa haren bihotzean ene akuma ikaragaria. Zoaz, ene akumatxoa, eta gaiztotu zazu! Barkatu, gaztetxo. Ez dizute atea jotzen irakatsi? Ea irten, eta etorri berriro. Ea, jo atea! Aritzar lebidaptero nauzu. Min egin dizutenen aurkamendiku hartzeko almena emango dizut. Ados, lepidoptero. Ea ba, sartu! Oi! Ikusi duzue? Kaixo, polizia, datorrela armada! Zer gertatu da? Ibanen ahotsa iruditu zait? Itxuragatik badirudi benetako supergaizkile bihurtu dela. GPS-a, bai, bateria, bai. Joan egin behar dut. Nora zoaz? Supergaizkilea badago, superheroi ez da urrun izango. Ez dut galdu nahi. Bosgarren Errepublikako lehen presidentea? De Gaulle zela uste dute denek, baina hauteskunden aurretik René Coty izan zen. Oso ondo, Adrien. Utzi unetxo batez, Natalie, mesedez. Bai, jauna. Zu etzara eskolara joango esan nizun. Baina, aita... Hemen dena daukazu, zainduta egongo zara eta etzara mundu arriskutsu horretatik ibiliko. Ez da arriskutsua, bakarrik nago beti, zergatik ezin daiteke irten eta lagunak egin besteen moduan. Etzarelako besteen modukoa, zu nire semea zara. Jarraitu. Hemen utziko dugu gaurkoz, nahi baduzu... Prest, tiro! Paristarrei etxean geratzeko eskatu behar diete goera kontrolpean izan arte. Sinestezina da, baina egiaztatu dugu. Paris supergaizkile baten erasopean dago. Polizia aleginak egiten ari da egoera kontrolatzeko. Izan konfiantza, legearen beso sendoak gogor eutxiko dio. Beste besoa. Amorrua diot eskolako lehen egunari. Nork ekarri du hau ona? Lagundu, xamorro handi bat, xagua, xamorro xagua! Ondo dago dena, ez ekaratu! Xamorro xagua bitzen eta Hau xederra, lanparako genio bezalakoa. Ez
Ezagutu nuen dizioak ematen ditu, eta zer, ni jatorragoa naiz plaga, atsegin handia dut. Ua, super... Ez ukitu hori, zatazuna. Diztiretsua jatekoa da. Ez da. Eta hau? Begira, Marinet, badakit hau guztia bitxia dela zuretzat. Horrela seguruago sentitzen bazara. Zer zara zu, nola dakizu nire izena? Kuami bat naiz eta teki dut izena, baina gutxi azaltzen. Oraindik ez dakit zergatik zauden hemen. Bueno, kuami bat naiz, ahalmenak ematen ditut. Zuria suntxitzeko ahalmena da, bale? Baina orain ekarri jateko zerbait goxak hilik nago. Aitaren txantxa bat da, ez da? Ez da, aitak ez dauka humorerik. Aitak ez du jakin behar ni bana izenik, inork ere ez du jakin behar. Ama, aita! Ez, iso! Ez, zure laguna naiz, Marinet, fidatu nitaz. Zeu zara Richard geldi dezakeen bakarra. Gai izango direla uste duzu, nagusi? Behin bakarrik erratu nintzen, ez da berriro gertatuko, hori espero dut bintzat. Okerren batek egon behar du, nire superra almen bakarra supermaldarkeria da, badakit. Aliak jakingo du nire lagunak, jakin beharko luke, dena daki superheroiei buruz, bikain egingo luke lana, Joanaren gana. Marinek, zauzan aukeratua. Ezin naiteke irten, eskolara joateko ere ez, ze superheroi naiz etxean harrapatuta. Orduan nik egin behar dudana da ardikuma hori gordeta dagoen gauza apurtu. Akuma deitzen da eta harrapatu egin behar duzu. Ulertuta harrapatu eta tuntunaren kontu hori? Kutuna da, handago zure superra almena. Hau guztia gehiagizkoa da, Tiki, nik ezingo dut egin behar dena egin. Zuk egin proba, Marinet, esan tantoak jantzi. Tantoak jantzi? Zer gertatu da? Erpea kanpora, horrexik aldatuko zaitu. Itzel, Plag, erpea kanpora! Itxarron ez dizut dena azaldu? Superra! Eta hau nola erantzi behar dut. Tiki, entzuten didazu. Arropa normalak nahi ditut, orainen oainora. Teledorrea suntxitu ondoren, arritzar orain Montparnaserantz doa. Monstru hau geldi ezina. Alia? Marinet, ondo heldu zara etxera? Bai, ama, oso ondo heldu naiz. Marinet, hemen zaude? Tom, eskolara deitu behar dugu. Bale, ahalmen bereziak ditut. Eta jo antzeko supertresna berezi hau. Hasi nahi zoni neurri hartzen, Kaixo, atsegina da ezagutzea. Barkatu ez zaitut nahi bota. Nire komiak esan didan bestekidea izango zara, ni naiz Katnoar, bai, Katnoar. Eta zu? Ni, Mari Baldar. Oso baldarra naiz. Lasai baldartxo, neu ere ikasten ari naiz. Ei, Txaron, norazoa! Pari salbatu behar dugu! Izan konfiantza, izan konfiantza! Zer, nor da oio guztia orain? Ei, oso itxusia da zu baino txikiagoen aurka joatea. Hori zeugatik esan duzu? Dena doa planeatu bezala. Ladybuggen eta Katnuaren miragarriak aktibatu dira. Badatoz iria salbatzera eta nire supergaizkileak suntxitu egingo ditu. Non zaude ekidetxoa? Ezin dut, ni ezin naiteke horretan sartu. Zeren zain zaude, xamorro gorri? Mundua begira daukazu! Animalien aurkako ankerkeria! Bai,
atzeratzeagatik, Katnoar. Lasai, Super Xomorro, orain goazen harria apurtzera. Ez duzu ikusi, erasoek handiagoa eta indartsuagoa egiten dute, beste zerbait probatu behar dugu. Baina zer? Ez daki. Ba, erabilditzagun gure almenak. Kataklismoa! Ukitzen dudana suntxitu egiten dut. Nik ez dut behar superra almenik horretarako. Ez egin hori! Super, orain aurrez aurre gaude, harritzar barik artxintxar izango zara! Harritxaron! Antzadenez behin bakarrik erabildezaketa almena. Eta orain 5 minutu dauzkazu lehengora itzultzeko. Ez izun zure kuamiak dena azaldu. Irrikan nengoen nortasun berri hau probatzeko. Bueno, neure txanda. Kutuna! Supera almena? Kuamiak esan zidan apurtu egin behar dudala ardikumaren akumaren objektua. Ba, hau arrizkoa da dena. Eskuineko eskua. Itxita dauka, ez du inoiz irekitzen. Matrioska bezalakoa da. Objektua ez dauka soinean, esku barruan dauka. Eta zein da plana? Hauxe! Lasai fidatu nitaz! Neska, borokita da! Harrapatu albaduzu! Eta orain alia! Iturria! Neska hau harrigarria da. Eroa baina harrigarria. Zer gertatu da? Zergatik nago hemen? Harrigarria zara, Miss Xomorro, lortu duzu. Biok egin dugu, kolega. Betean. Joan egin behar duzu, ez du inorkiakin behar nor garen. Superra izan da. Egin dezagun berriro nelako zerbait. Ja! Bai, baina ez apur batean. Ez daukazu potrorik mileneri maite duzula esateko jo guztia. Kimek idatzi du, adarra jotzen ari da beti. Etzenuke horregatik aserretu behar. Ez da lotxagarria norbaiti maite duzula esatea, Iban. Zuk nola dakizu nire izena? Harrigarria, txunditzekoa, ikusgarria. Paris babestuko duzu hemendik aurrera, nola lortu duzu almena? Katalingorri erradioaktiboak ziste egin dizu? 1000 galdera dauzkatzuretzat, miss. Ladybug, deitu Ladybug. Ladybug, supermundiala. Amateur baten bideo honi esker paristarrek badakite gure heroiak nortzuk diren. Lortu dut, tiki. Banekien gai izango zinela. Marinette, afaltzera. Arro, diotxuet, ospakizun handi bat antolatuko dugula hiriko babesle berri honoretan. Ladybug eta Cat Noir. Ladybug du izena. Mesede, zer da? Zer diozu, nire txef pertsonalak prestatu du. Aldatu ondoren nik energia berreskuratzea nahi baduzu, beste zerbait beharko dut, delikatu bago. Bale, zer nahi duzu? Ene bada! Paris gure bi superheroien etorrera ospatzen ari zela, izua berriro zabaldu da hiriburuan. Dozenaka pertsona arrizko monstro bihurtzen ari baitira. Sinestezina da. Camembert gazta zoragarria. Horixe bakarrik jaten du. Gaztak irastuaren useina izango dut egun osoa. Biktimak paralizatuta geratzen dira arrizko estatuak bezala. Polizia ez baian dago, zer jazoko da? Bizirik daude ala horrela geratuko dira betiko. Prak, zer gertatu da, ez aldugu garaitu. Akuma harrapatu duzu, eh? Zer ikusi du akuma harrapatzeak arrizko izakiekin. Akuma ugaldu egiten da, horregatik harrapatu behar da. Ibanek emozio negatiboak baditu, akumak harritzar bihurtuko du berriro. Arrizko izakia kontrolatuko ditu eta bere soldaduak izango dira. Orduan hau dena neure errua izan da, banekien. Hor daukazu nien aiz superheroia, dena nahazten dut. Lasai, zure lehen aldia izan da. Ara itzuli eta harritzarren akuma harrapatuko duzu. Eta ondo irtengo da. Ezin dut, esan dizut baldarra naiz dena ondatzen dut beti. Nahastea sortu dut niretzat zuretzat denentzat. Cat Noir hobeto moldatuko da ni gabe. Akabo!
Ezin dute zer egin Ladybug gabe? Ark bakarrik harrapa ditzake akumak eta gaizkilek eragindako kaltea konpondu. Kat Noirrek ezin baditu akumak harrapatu bilatu beste Ladybug bat. Esan dizut, ni ezin naiteke Ladybug izan. Sentitzen dut, Tiki. Ez egin hori! Tiki? Benetan sentitzen dut, Tiki. Iban oso sentibera da. Haserreak eta tristurak laster joko dute berriro. Eta arrizko izakiek bizi hartuko dute. Ea orduan ezkutuan jarraitzen duzuen Ladybug eta Cat Noir. Zuen miragarriak dauzkadanean ezingo duzue zer egin nire aurka. Inork ezingo du zer egin nire aurka. Erabateko almena izango dut.